Ikastolako ikasleak gara, eta Lapurda dela Barkan kokatuta dago gure ikastola, Arabako Errioxan. Hala ere, ikastolak ia 40 herri desberdinetatik hartzen ditu ikasleak. Ni Unas naiz Mendabiakoa, eta nirekin batera hemen dago, Peio eta Aizea Labastidakoak eta Alae Nabaridaskoa. Gaur podcast hau non eta mugan ekimenaren barruan egin dugu, eta gure helburua ekimen horri buruz hausnartzea, informazioa partekatzea eta gure inguruko iritziak jasotzea izango da. Astera doa, asa podcasta. Kaixo, gaur gurekin Aitor Urkiza daukagu, hasi ikastolako irakasle bat, Lapulakoa. Ez naiz Lapulakoa. Da, galdera bat egingo dizut, bale? Zer dakizu non eta mugan ekimenari buruz? Non eta mugan ekimena ni dakidanez iaz hasi zen ekimen bada, eta bertan elkartzen dira DBH-lauko ikastola, hainbat ikastoletako ikasleak, eta egun bat beren artean elkartuta pasatzen dute euskararen inguruan eta ikastolen festaren inguruan ospatzeko. Kaixo, oraingoan Aitor Murorekin gaude, Lapoblakoa da, eta galdera bat egingo dizugu. Zer dakizu non eta mugan ekimenari buruz? Entzuten dudan lehenengo aldia da, egia esan da. Oraingoan Kristinarekin gaude, eta galdera bat egingo dizut. Zer dakizu non eta mugan ekimenari buruz? Aurreko urtetatik egon izan diala iaz Bastidan izan zen, ezta? Eta ikastola desberdinetako zuen adineko ikasleak elkartzen zeate, ekintza desberdinak plantatze dituzte eta beraiekiko ezagutzare bai bultzatze dute, ez? Euskararekiko indargune bat izan daiteke baitare eta ondo pasatzeko tarte bate bai. Azkenik, Mirenekin gaude, Sukaldeko langilea, eta galdetuko dizut ea zer datorkizu burura non eta mugan entzuten duzunean. Non eta mugan entzuten dudanean, etortzen zait hemen Lapueblan 84an egin zen lehenengo euskara, hori izan zen gure lema, eta hori mugan bizi garelako. Ikusi dugun bezala, pertsona bakoitzak iritzi desberdina du gai honi buruz. Batzuek gaiari buruz nahiko dakite eta beste batzuek berriz Lapoblan egin zen euskaraz batekin lotzen dute. Gure ustez gai hau garrantzitsua da, batez ere euskara gure artean, gazteon artean, sutatzeko egiten den ekimena delako. Gainera, laster topaketaren eguna iritsiko da eta horregatik interesgarria iruditzen zaigu informazio gehiago ematea eta hausnarketa egitea. Robert eta Norarekin gaude, hasi ikastolako zuzendaria eta ikasketa buruak, eta elkarrizketa bat egingo diegu. Izan, mesedez? Zer da non eta mugan? Non eta mugan iaz abiatu zen ekimen bat da ikastolen elkarteak antolatu duena, eta bi helburu nagusi izan ditzakeena, edo nik horrela ulertzen dut. Alde batetik euskararen normalizaziora begirako ekimen bat da, euskara bultzatzeko ekimen bat da, ikastolen jaien barruko ekimen bat da, eta muga inguruko ikastolak elkartu nahi dituena, hori izango litzateke bigarren helburua. Orduan, bi helburu horiek batuta, DBH-lauko ikasleak, ikastoletan dauden ikasleak, muga inguruan daudenetan eta euskararen jaiak eta ospatzen diren ikastolatako DBH-lauko ikasleak elkartuko dira urtero Euskal Herriko muga inguruko punturen batean. Eta hori ere izan daiteke hirugarren helburu bat, Euskal Herriko adin berdineko edo berdintsuko ikasleak elkarrezagutzea eta herrian sare desberdinak eratzen jutea aurrera begira. Euskarazko aipatu duzue, hortaz, euskarak zer erronka du etorkizunean? Euskararen erronka nagusia iruditzen zait, niri lortu dugu aurrera pauso handiak egitea ezagutza mailan. Geroz eta jende gehiagok badaki Euskal Herrian euskeraz, eta aztertzen badugu gazteen ezagutza handia da. Eta aurrera pauso handiak egin dira, ez ordea, erabileran, eta gure erronka hurrengo urteetarako hor egongo da, erabileran.
Horretarako, josi behar ditugu sareak, egin behar ditugu, ezagutu behar dugu elkar Euskal Herrian, eta sare horien bitartez lortu dezakegu euskararen erabilera areagotzea. Bai, ni ados nago Roberrek azaldu berri duen horrekin, eta bueno, horretarako bai azpimarratuko nuke, ez dakit, helburu horiek gehiago zehaztearren, alde batetik behar degula, eremu ez formalean, hau da, gelatik atera, eta horre hizkuntza mota horretan edo sakontzea eta ikaslei tresna horiek ematea, batetik, eta gero beste alde batetik, motivazioan eragitea, edo euskeraz hitz egin nahi horretan eragitea, edo alik eta argudio gehien eskaintzea gure ikasleei bide hori aukeratu dezaten. Eta zuen ustez, nola implikatzen dira ikasleak gai honetan? Gai honetan, non eta mugan edo euskararen gaian? Bietan. Non eta muganen, neurri batean egia da bideratuta dagoela ekimena, baina aldi berean ilusio handiz implikatzen dira ikasleak eraman behar dutelako beraien zonaldean berezia edo gure hizkuntza eta kulturarekin lotuta dagoen zerbait bestei erakusteko. Eta horre ikasleen implikazioa dago, podcast hau bera grabatzen ere ikusten da zein dan ikasleen implikazioa, eta gero euskerari dagokionez, ikasleak dira etorkizuna. Beraz, beraien implikazio hori ezinbestekoa da, gure hizkuntzak eta gure kulturak bizirik jarraituko badute. Eta adibide bat eman nahi baldin badugu, kasu honetan muga inguruan ikastola asko gure eskualdean daude, baina baita ere adibidez iparraldeko ikasleek badakite frantsesez eta euskeraz, zuek erderaz, gaztelaniaz eta euskeraz. Elkarrekin harremana egiteko seguruenez erabili beharko duzuen hizkuntza euskara da, eta horrek alde batetik aukera emango dizue ezagutzeko iparraldeko jendea eta aukera emango dizue euskara erabiltzeko adibidez ere. Gaurko podcast honetan, non eta mugan ekimenari buruz hitz egin nahi genuen. Ikusi eta ikasi dugu gai honek eragin handia izan dezakeela gugan, gazteongan, izan ere, euskara gelatik kanpo, beste giro batean eta gure adineko jendea zinguratuta bizitzeko aukera ematen dugu. Alegia, euskaraz benetako testu inguru batean gozatzeko aukera. Gainera, elkarrizketen bidez informazio interesgarria jaso dugu. Eta gai honi buruz gehiago ikasteko aukera izan dugu. Espero dugu podcast hau entzutea interesgarria eta erabilgarria izan dela. Eskerrik asko podcast hau entzuteagatik eta eskerrik asko baita ere elkarrizketa parte hartu duten guztiei. Eta gogoratu, martxoaren 27an bianan egingo den non eta mugan ekimenean elkar ikusiko dugu. Agur eta laster arte.